Zertaz ari gehan, transmisioaz ari garenean, eta zertaz ari gehan, sozializazioaz ari garenean. Nik ez dut ikusten kontra jarriak direnik, baina nik uste dut hizkuntza sozializazio kontzeptu baliagarriagoa zaikula guk geren egoeratik, geren errealitateari begiratzeko. Familian gertatzen den hizkuntza emate horri helburua duena euskara izatea ama hizkuntza edo lehen hizkuntza horri familia bidezko transmisioa deitzea, baina hiztunak hiztun bilakatzeko prozesuan gertatzen den prozesu hori bide hori deitzea hizkuntza sozializazioa. Familia tradizionalak nolak izateko jarraituko izaten den prozesua, sozializazio prozesuan zalantzarik gabe, baina bai gerotan ikusten dira, batez ere, ni gehiago motibu nahizelako nerabe eta gazteen inguruetan nerabek eta gazteek sortzen dituztela beraien familia. Inkluso beraiek askotan hitz hori erabiltzen dute, bere kuadrilla definitzeko, bere kirol taldea definitzeko. Gazteek aipatzen dutela ez dela beraien autua izan euskararena, ez? Eta horren ez dute bere sentitzen edo sentimentu hori gazteetan hasiera pixkanaka geroz eta gehiago aurkitzen. Ez dakit zuek realitate horietako gazteekin hartu emanik izan dezuen. Eta nik uste dut hori dela garrantzitsua gazte hauen kasuan, ez? Osea, gure gizarteak saritzen ditu emaitzak eta ez esfortzuak edo prozesuak. Ez da berdina nik uste dut pedagogia linguistikoa emango genukeela eta gaitasunaren araberako txalotzeak egin, ez? Horregatik da oso garrantzitsua euskaraz sortzea, euskaraz ematea, euskaraz ekoiztea, euskaraz konsumitzea, zer bestela gure herrietako gazteek, bai, euskara beraiena da, euskara maite dute, baina gustoko gauzak egiteko orduan beste hizkuntzetara jotzen dute, euskaraz ez daukatelako, euskarak ez dut izan bakarrik hor dagoen zerbait, bai, gurea delako hor dago eta erabili egingo dugu, ez? Erraminta bezala sortu behar ditugu produktuak. Hiztun berri terminoa zegoela askoren erabileran legitimotasun falta batekin lotu. Benetako euskaldunak ez zirenak ziren, edo euskara eskasekoak. Gaur egun ditugu fenomeno soziolinguistikoak ez dira oso ondo kabitzen orain dela 40 urtetan euskaldun berri termino erabiltzen zenean. Niretzat ez dauka ez konotazio txarrik ez hori. Da euskararen errealitatearen ez dare, etiketajiak guzti horren inguruan, ez tozuela bizi, ze pertzepzio. Gutariko askoren artean ere badagoela ahalegin bat euskaldun berri etiketak izan dezaken zentzu negatibo hori, askoren artean izan dezaken hori falta zaidan euskaldun ez oso horri kentzeko ahalegin bat badago, ezta? Emazteta dio gara, bi euskaldun berri, euskaldun zarra sortu duguna. Euskararako ere aukera dela, baina euskal gizarte osoarentzat migrazioak eta migrariak aukera bat direla. Niretzat galdera da nola. Kolore gehiago daukagu gure artean, ez? Kolore hitz egiten dugunean askotan kolorea bestiena, ez? Gure kolorea daukagu, dana daukagu kolorea. Hizkuntza gehiago daukagu, kultura gehiago daukagu gure artean, erlijio gehiago daukagu, ez? Aniztasunaren horretan orain bada ez, zela sustatu elkarbizitza hori. Soilik eskolak euskaldunduko ditu gure, ez? Gaur egungo haurrak eta etorkizuneko heldu horiek izango direna, bai? Hau migratzaileen kasutan are gehiago oso garrantzitsua da ere beraien gurasoak edo beraien komunitate edo jatorrizko pertsonak ikusteko euskaldun bezala eta euskal komunitateko kideak. Eta argi dago, aukerak baldin badaude arlo komunitarioan
elkarteen bidez edo udaletxetatik hainbat herrietan egiten den bezala eskolatik kanpo euskera suspertzeko eta bultzatzeko, praktikatzeko ahaleginak eta programak ongietorriak izan daitezela. Zer nahiago dugu euskalgintzan? Ibai indartsua eta ur gutxirekin, edo ibai bat zabalagoa eta indar gutxiagorekin. Marka esaten dugunean, ari gara, kasu honetan euskara, entzuten dugunean, burura datorkigun asoziazioen bildumari buruz. Euskara zu bezalakoa da. Euskara da animalia bakarra, arraroa, ez dauka bere espezieko kiderik mundu honetan. Nola ikusten dugu euskara, zein ezaugarri egozten dizkiogu eta bai positiboak eta bai negatiboak? Gu txikia gara, izokina gara, saltoka, korrondaren kontra, oztopo asko dauzkagulako, baina txikitasunak ematen dugu empatia bat. Gu bezala txikiak edo bazterrekoak, periferikoak izan daitezkenekiko, eta horrek ematen dugu empatia, horrek ematen dugu begirada bat munduarekikoa. Baina bai eskatuko dizuet, aipatu dugun guztien artean, edo aipatu ez dugun bat, etortzen basa izu ere, hori aipatzea, oparitxo bat egiteko euskarari. Opari hori da, aukeratu bat, aurrerantzean Euskal Herritarrek euskarari lotuko dioten ezaugarri bat. Ausardian legerian eta aurretik pedagogia soziala. Eta oparituko nizkieke zinema estreinaldi guztiak euskeraz ere egotea. Oparituko nioke PlayStation, Xbox, Nintendo guztiak euskeraz ere egotea. Oparituko nioke erakargarria izatea. Niretzat bada, baina nahiko nuke jende gehiagorentzat erakargarria izatea eta adin ezberdineko jende guztiarentzat. Ezagutu du lagunik nitaz ahaztu denik, ezagutu ditut ekaitzak, erretzen gaituzten tximistak, ezagutu ditut gauotzak, ilargiak oroitzen dituenak, ezagutu ditut borrokak, irabazteko ditugunak, gaur ere izan gaitezen bihotz, batari bestea bihotz, nahi duguna izan gaitezke, inoren zaiegon gabe bide eginez, aurrera joz. Aipatu dira ezaugarri batzuk, nolabait, marka identitate horren parte direnak, zer landu eta proiektatu behar da, eta beste batzuk marka irudiaren parte, zerra jendeak ikusten duena. Lanketa horretan, uste dut zintzoak izan behar dugula, eta hemen aipatu diren ezaugarri positiboak bintzatu, baina aipatu diren ere landu beharrekoak edo negatiboak direnak, bere horretan hartu eta lantze bidean jarri. Uste garrantzitsua da aipatzea orain arte transmisioan generoak izan duen erabilera, emakumeen papera, ez? Beti fokoa jarri dugu zeintzuk diren transmisio hori jasotzen dutenen, ez da umeak eta gazteak. Eta Garbiñek esan duen moduan, urte batzuk agian kostuko zaigu, baina konturatu gara transmisio hori gertatu dadin, fokoa jarri behar dugula eragileetan. Transmisio hori ez da bakarrik familian gertatzen dela eskolan, gertatzen dela eskolatik kanpo, eta hor daukagula koska. Beste elkartiek zetoki betetzen da prozesu horretan. Profesionalizaziora jo behar dugu eta horretan ari gara danen. Danak elkarrekin eta hortik kanpoa eratzeak aurkako joera bat ekarreko du. Irutzen zait herri hau herri bezala irudikatu edo egituratu behar bali badugu, euskarak behar duela berriro.